justo zenarro naiz, eta zail ofizialeko epemekide izan nahi zaurten, eta bueno, zail ofizial horretan erabaki dugu zein izan den gure ustez. Film luzerik onena, eta bai nazioarteko film laburrik onena, eta azkenik euskal film laburrik onena. Bueno, bai film luzeak, bai film laburrak, guretzate atzo esango nuen bileran, hiru epemekideen artean konstitui genuen maila altua zela, ez? Bakoitzak jarri zituen maila gainean 4-5 film favorito, eta batzuetan konstitui dugu, beste batzuetan ez, horrek esan nahi du, pelikula asko zeudela maila gainean sareak lortzeko pozediekin, ez? Horrek esan nahi du maila altua zela eta denetarik egon dela, gustu gutxitarako pelikulak egon direla. Ia zarte, Zinemaldi honetako zuzendaria izan nintzen, eta horten aukera izan dut, epemekidea izateko, eta beste aldetik ikusteko filmak, ez? Oso gustora egon naiz, pelikulak ikusi ditut ikusle baten moduan, aretoan bertan, eta beraz ikusle izan naiz atzo arte, atzo izan genuen biratxo bat, hori izan da lan bakarra, beste esan da azte osoan disfrutatu pelikulak ikusten, eta atzo biratxo bat erabakitzeko hiruren artean zizu ziren honenak, baina beraz oso esperientzia ona, beste aldetik ikusle moduan disfrutatu, eta bueno, esperientzia ona gero beste baikide biekin apur bat trukatzea iritziak, eta bueno, oso esperientzia postekoa eta aberasgarria. Ez, bueno, esan dudan bezala, bueno, hor film batzu zeudit bai gainean, baina lan hon bat egin genuen konsensuatzeko edo adosteko, hiruren artean zeintzu ziren ez honena, baizik eta zeinekin geuden gustorago hirurok, ez? Azken finean bakoitzak igual favoritoa bakarri zen batena, baina bueno, gero erreza izan da, beste baikideak ere ondo egitutelako lan, erreza izan da adostea, ez? Azken finean igual erabaki duguna ez du esan nahi horina izan dela, baizik eta hiru bekideen arteko gustokoena, bai. Bueno, gaurten ikusi dugu fan zinemaldiak oso osasun ona daukala eta jarrai dezala horrela.